Bueno, justu bi puntxo argitaratu berri neuzken, zuen mezua iritsi izanen laguntza eske tailerrak egiteko eta interesgarria iritsi zitzaidan emozioak tratatzea umeekin eta hola animatu nintzen. Egia esan nire umeik kenduta ez naiz inoiz ume talde handi baten aurren jarri, ikusiko dugu gaur ze muzirtetzen den. Lehenengo ipuin amatxo triste dago ipuina sortu non, nire esperientziatik hasita, nik pasa ditudan momentu txarretatik, umei nola azaltzeko modu bat sortzeko ipuintxo bat egin non, inteligentzia artifizialeko master bat egiten nabil eta irudiak horrekin sortzeko eta lagundu naiz. Eta, hola sortu non lehenengo ipuina eta gero hasi nintzen bigarrenakin beti emozioak tratatzen, urduritasuna bigarren kasuan eta umeen urduritasuna. Eta hori Iker Urduri dago liburua da eta tratatzen du nola lasaitu daiteken umeak eta interesgarria iruditu zitzaidan emozioak tratatzea txikitatik eta horregatik oso ipuin sinpleak dira, baina espero aberasgarria izatea beraientzat.